Nafarroako koronavirusaren 142 kasu positibo berri zenbatu ditu igandean. 1200 lagun inguru elkartu dira Iruñan, ostalaritza sektorearen defensan eta egoera zailonetan Nafarroko gobernuari laguntzak eskatu dituzte. Pedro Sánchez presidenteak Nafarroaren berritzeko gaitasuna eta ekintzailetza aintzatetsi ditu Iruñan. Nafarroko gobernuak akordio egin du EH Bildu Nafarroarekin 2021ko Nafarroko aurrekontuak onartzeko. Eskubide sozialetako departamentuak 302.067 euro bideratuko ditu ordenagailuak, tabletak, telefonoak eta bestelako gailuak erostera, teknologia berriak adinekoei hurbiltzeko. Iruñak mugikortasunaren eta jasangarritasunaren arloko 5 proiektu pilotu frogatuko ditu berrikuntza aplikatzen dutenak hiri adimendunera bidean. Sahara herriarekin elkartasuna indartzeko eta gatazkaren konponbidean inplikatzeko deia eginda Iruñan. Plaza de la Cruz bigarren hezkuntza institutuaren 175 urteak islatzen ditu erakusketa batek kondestableren jauregian material historikoen eta irudidun informazio panelen bidez. Milaka lagunek eman dute izena orain arte azararen 20tik abenduaren 4ra bitarten egingo den Euskaraldiaren bigarren edizioan parte hartzeko. Azaroaren 19ra arte dago EPEA AOBIZI edo Belarri Prest rola aukeratu eta ariketa sozialean izen emateko. Berso aroa zikloaren barne orain menean bersolaritzaren emakumezkoen genealogia kondestable zibiboksan azaroaren 17an asteartean arratsaldeko 7tan. Igandean, Nafarroan 1617 PCR eta antigenoen froga egin ziren ondorioz, 142 personek positiboa eman dute, eta positiboen tasa une honetan, 0.8%-an dago. Asteburuetan COVID froga gutxiago egiten dira, eta horren islada dira asteleheneko emaitzak. Halere, egoera hobetzen ari da, pixkanaka bada ere. Bi egunez jarraian, 140%-tik beherako kutsadura mantendu da. Nafarroko udalerri guztietan, 10tik behera egon dira kutsadurak, hala ere, Barainainen 7 izan dira igandean, jarraian 6rekin Sesma herrian, bigarren Zabalgunean eta Arrotxapean, eta 5 kutsadurekin Tutera eta San Adrian. Bestetik aipatu ere eskubide sozialetako departamentuak emandako datuen arabera, Nafarroak koronavirusaren 142 kasu positibo erregistratu ditu adinekoen zentroetan. Dagoeneko identifikatu diren agerraldi batzuen ondorioz eta egoera hori ez dator bat desgaitasun zentroetan mantentzen diren 4 kasu aktiboekin. Joera horrekin hautsi eginda azken jardunaldietako berakaden joera. Eskubide sozialetako departamentua egoitzetako bisitak eta irtera berreskuratzeko lanean ari da egoera epidemiologikoak hobera egiten duenean. Aipatu ere Nafarroko 180 ikasle konfinamenduan sartu direla azken 24 ordutan, hoiekin jada 1930 dira 40 aldian daudenak aurretan lehen hezkuntzako, sare publikoko eta itunpeko ikastetxetako ikasle guztien artean 103.11 dira. SOS ostalaritza izenburupean manifestazio eginda Iruñan, 1200 lagunek parte hartu dute eta erreskate plana errealak eta azkarrak aldarrikatu dituzte. Ostatuak eta jatetxeak guztiz eta erabat ireki bitarte, aktibitatearen araberako laguntzak ematea eskatu dute. Eguerdiko 12tan abiatu da manifestaldia Sarasate pasealekutik handik Nafarroko parlamentua intzinetik, Navas de Tolosa kaletan zehar, Karrika nagusia, Udaletxeko plaza, Estafeta, Gaztelu plazatik itzuli dira Sarasate pasealekura. Segurtasun tarteak mantentzeko 3 zutabeetan banandu dira manifestariak eta ibilbidean zehar, ostalaritza ez da errudun, la ostalaria no es culpable entzun da behin baino gehiagotan. Alokairu eta prestamoetan etenaldiak eta soldaten osagarriak 100%-ean izatea aldarrikatu dute. Manifestazio amaieran SOS ostalaritza komunikatu baten bidez, Nafarroko gobernuaren erantzun eskaxa azpimarratu dute. Egunerokoan jasaten ari diren arazoi inolako erantzunik ez ematea kritikatu dute. COVID-a gainditu arte negozioak itxita egon behar direla iritzia badute osasun adituak gobernuak erreskate plan batekin lagundu behar die eta ez orain arte bezala proiektu erraldoietara bideratu milioiak eta hurbileko aktibitatetaz negoziotaz ahaztu.
Espainiako presidentea Pedro Sánchezek Nafarroa ekintzailetza eta berrikuntza lurraldea dela adierazi du Iruñera eginiko bizitaldian. España puede plana aurkeztu du Sánchezek Maria Txibite Nafarroko lehendakariak lagundurik. Sánchezek bestea beste landa ingurunean foru gobernuak iragarritako ekintzailetza eta berrikuntza sozialeko ekintzak txalotu ditu eta bere hitzaldian Nafarroak ekonomiaren iraultza berdea zuzentzeko agertutako jarrera ona ere adierazi du. Estatuko eta Europako berreskuratze planen babesean. Demokrazian Espainiako presidente batek foru komunitatera egindako lehen bizita instituzionala da, eta Sánchezek Nafarroaren lana eta bere merituengatik iraunkortasunean buru izateko duen gaitasuna gora ipatu ditu. Gaitasun hori bermatzen du sektore eolikoan eta berriztagarrien sektorean urte hauetan izandako lidergoak, CNR-en eta sektoreko enpresa multinazionalen eskutik. Hala ere, Sánchez presidenteak beste sektore batzuk ere aipatu ditu Nafarroak bere lan ona erakutsi duelako mugikortasuna, digitalizazioa, osasuna eta hezkuntza bezalako eremu hain ezberdinetan. Nafarroa ekintzailetzaren eta berrikuntzaren lurraldea da eta jakin badaki aurrean dugun unearen garrantzi errekonozitzen zigilatu du. Une hau nabarmena da berreskuratze planak abian jarri direlako eskualdeko estatuko eta Europako ekonomiak bultzatzera eta aldatzera bideratuta. Esparru horretan Sánchezek Nafarroko erakunde eta eragilei España puede plana aurkeztu nahi izan die. Plan horretan 140.000 milioi euro jartzea aurreikusten da datozen urteetan ekonomia berreskuratzeko, COVID-aren pandemiaren ondoren. Sánchezek planaren ildo nagusiak aletu ditu modu horretan Europar Batasunaren transferentzien bidez aurreikusitako 140.000 milioietatik 72.000 milioi euro Next Generation Funtsean eta Reactus Funtsean bidez lortzea espero du, gainerako maileguen bidez egingo da, gainera zenbateko horri beste 81.000 milioi batuko zaizkio Espainiari dagozkionak, Europako egiturazko funtsetatik eta nekazaritza politika erkidegotik, 2021-2027 denboraldirako. Funts hoiekin guztiekin ekimen ezberdina jarriko dira bian ekonomia modernizatzeko, hazkunde ekonomikoa berreskuratzeko eta enplegua sortzeko, modu solido inklusibo eta erresilentean, Sánchezek esan duen moduan. Espainia berdea, Espainia digitala eta gizarte eta lurralde koexioa lortzearen. Horretarako beste neurri batzuen artean produktu ehuna gaztetu behar da, eraldaketa teknologikoa eta digitala azkartu, lehiakortasuna bultzatu eta sektore estrategikoak indartu, hezkuntzan eta ikerketan bikaintasuna bilatzearekin, kultura babestearekin eta zaurgarrienak babestearekin batera. Sánchezek emandako zifren arabera inbertsioa berdeak aurreikusitako zuen 137%-a hartuko du eta ondoren digitalizazioa egongo da 133%-rekin. Horrek guztiak Espainiako ekonomia 2,5%-tik gora azten lagunduko duela gehitu du. Nafarroko gobernuak eta EH Bildu Nafarroak aurrok kontuekiko konpromiso hitzarmena sinatu dute. Horri esker 2021-eko Nafarroko aurrekontu orokorren lege proiektua onartzen alizanen da. Akordio dionez bi aldeen arteko elkarrizketetan egiaztatu da. Hainune zailagoetan inoiz baino premiazkoagoa dela ikuspegi zabalarekin jokatzea, personengan pentsatuz baita erantzunkizuna nor bere gain harturik, Nafarroko herritarren beharrizanak asetzea jardura ildotzat hartzea ere. Hartara akordioaren oinarria hainbat irizpide eta printzipiok osatzen dute, zeinak sinatzaileen ustez oinarrizkoak eta ezinbestekoa baitira COVID-aren pandemiaren ondorioi buru egiteak dakartzan erronkei erantzuteko, baita herritarren eta bereziki langileen eta prekarietatean dauden personen bizi baldintzak hobetzeko ere. Dokumentuan partekaturiko zenbait lehentasun daude adierazita, krisiari ikuspegi sozialarekin aurre egitea inor gibelean utzi gabe, hau da, aintzineko krisian erabili zirenen aurkako irizpidekin. Zerbitzu publikoak sendotzeko konpromiso hartzea eta irmo ekitea maila publikoan zaintzaren eta gizarte babesaren alde. Osasunerako, hezkuntzarako, eskubide sozialetarako, kulturako eta enplegu politiketarako baliabideak handitzea eta baliabide horietara bideratzea 2021-eko aurrekontuetako gastu mugaren igoeraren zatirik handiena. Europar funtsen aplikazioa edozein dela ere,
Pertsonen behar izanak errentagarritasun soziala eta lurraldearen koheksio izatea irizpide nagusiak azpiegituretarako baliabideak lehenesteko. Argiki eta irmoki ezartzea ingurumen jasangarritasuneko politikak eta konpromiso hartzea bestelako politika fiskalaz hausnartzeko gaur egungo osasun, gizarte eta ekonomi krisia gainditutakoan justizia sozialarantz eta baliabide propion sorkuntzarantz urratsak egiteko. Nafarroko gobernuak eskubide sozialetako departamentuaren bitartez 302.067 euro bideratuko ditu teknologia berriak adineko pertsonei hurbiltzeko eta haien gaitasun digitalak garatzeko. Laguntza hoien hartzaileak erretiratuen klubak eta adinekoen elkarteak izanen dira. Nafarroko gobernuak ateratako era horretarako lehen deialdia da eta adinekoek egindako eskaerari erantzuten dio. Duten eten digitala hautsi eta haien senitartekoekin komunikatzea nahiz teknologioien erabilera eskatzen duten izapideak egitea erraztaldera. Mari Carmen Maeztu konseilariak emandako foru agindua Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu da ostiralean. Eta horren arabera, diru laguntza hoiek bideratuko dira bestea beste mai gaineko ordenagailuak eta ordenagailu eramangarriak, tabletak eta smartphoneak erosteko eta interneterako sarbidea instalatzeko gastuetarako. Eskaerak telematikoki egin daitezke azaroaren 28ra bitarte Nafarroko Gobernuko Erregistro Orokor Elektronikoaren bitartez. Iruñako udalak Smart Iruña Lab programaren 2020ko edizioa abiatu du, zeinak bilatzen baitu enpresa berrikuntzan laguntzea, lankidetza publiko-pribatua bultzatzea eta Smart City delako zerbitzua eta konponbide berrien esperimentazioa eta ezarpena erraistea, Iruña hiri adimendun gisa sustatzeko estatuan zein Europan. Horrela urratsak ematen dira hiri adimenduna erdiesteko bidean, apustu argia eginez herritarren bizi kalitatearen hobekuntzaren alde eta zerbitzu publikoa hobeto ematearen alde. Hautatutako proiektuetako bik mugikortasuna hobetzea dute ardatz, alde batetik irtenbidea ematen zaio, lurgaineko aparkatzeko toki libreak denbora errealean ezagutzeko beharrari, eta bestetik hirian dagoen zirkulazioaren ezaugarriak ezagutzeko aukera eskaintzen da. Hiriko airearen kalitatea neurtzea eta datu horiek erraz aztertzeko aukera ere planteatzen da. Beste bi proiektuek eraginkortasuna bilatzen dute ur eta berokuntza gastuetan, horretarako lehenak denbora errealean eskaintzen ditu konsumo datuak eta bigarrenak termostato sistema adimendunaren bidez portaeran eta zonen araberako banaketan oinarrituta. Bost proiektu pilotu hoiek prentsaurrekoan aurkeztu dituzte Ana Elizalde Gobernu Estrategiko Merkataritza eta Turismo Zinegozio Ordezkariak eta Jose Kostero Iruñako Udaleko Estrategia Bulegoko Zuzendariak. Sahara herriarekin elkartasun erakustaldia izan da asteburuan Iruñan. Herri honekiko elkartasun taldek deituta konzentrazioa egin dute 100 lagunek Gaztelu plazan eta Saharaue komunitatearen ordezkaritza zabala izan da bertan. Gerra ez dutela bilatu azpimarratu dute, baina armen bidez euren eskubideak defendatzeko pres daudela argi utzi nahi izan dute. Plaza de la Cruz Institutoak 165 urte betetzen ditu aurten. Horren karietara erakusketa bat izanen da, kontestableren jauregian zeinetan ikusgai izanen baitira Iruñan hezkuntzaren erreferente izan den zentro horri buruzko testuak, irudiak, planoak eta kartografia biltzen dituzten informazio panelak. Izan ere bertan milaka gazte nafarrek ikasi dute bestea beste honako pertsonai ezagun hauek. Pio Baroja idazlea, Amado Alonso filologo eta poeta, Pedro Iturralde izuit historialari eta ensegugile eta Arturo Kampion, Euskal Zaindiaren kide sortzailetako bat. Horretaz, gain erakusketan ikusten alko dira baitere zenbait objektu historiko, laminak, mapar, errefraktometro bat, laborategiko materiala, ikasketarako giza eskeleto bat, ikasleen espedienteak, institutuak ondasun historiko garrantzitsu bat gordetzen baitu 1848-tik. Bere garaian, zentroa apustu handia izan zen izan ere, Nafarroko gobernua eta Iruñako udala erakundek bere funtsekin lagundu zuten lehen mailako material bibliografiko eta zientifikoak erosteko. Hoietako asko nazioartean fabrikatutakoak, gaur egun Plaza de la Cruz bigaren hezkuntza institutoan historikoen ondarearen babeserako elkarte nazionaleko kidea da.
Ostiralean, Fernando Sesma hezkuntza herritarren partaidetza eta Gazteriako zinegotzi ordezkariak eta Maria Jesus Gaztesi Plaza de la Cruzeko zuzendariak aurkeztu dute ideiak eraikitzen, harresiak eraisten erakusketa. Erakusketa ibilaldi eginen du Espainiako historiaren garaietan barna, kezka sozialen bilakaera eta ia bi mendetan indarrian egon diren hezkuntza irizpide eta eredu ezberdinak ikusteko ikastetxearen eta bertako ikasleen begien bitartez. Izan ere gaur egun Plaza de la Cruz zentroa lehenengo institutua izan zen eta bakarra mende oso bat baino gehiagotan eta gaur egun aintzatespena izaten jarraitzen du bestea beste ikastetxe bikaina kalifikazioarekin. Ospakizun erakusketa hau kondestableren eskaratze ikusten alko da azaroaren 13tik abenduaren 13a bitarte astelenetik igandera 9tik ordubitara eta arratsaldez 5tik 9tara. Bertaratzen direnek osasun segurtasuneko neurriak bete beharko dituzte, hau da, maskara erabili, distantzia gorde eta eskuen higienea zaindu, eta zentroko langileen jarraibidei men egin baimendutako leku kopuruari dagokionez. Milaka lagunek eman dute izena orain arte azaroren 20tik abenduaren 4a bitarte egingo den Euskaraldiaren bigarren edizioan parte hartzeko. Azaroaren 19 arte dago epea aho bizi edo belarri pres rola aukeratu eta ariketa sozialean izen emateko. Euskaraldiko arduradunek gogorazi dutenez. Laister abiatuko da Euskaraldiaren bigarren edizioa eta azaroaren 20tik abenduaren 3ra Euskara gehiago, gehiagorekin, gehiagotan erabiltzeko deia egin dute beste behin ekimenaren antolatzaileek. Herritarrek beraien hizkuntza ohituren gaineko hausnarketa egin eta aho bizi edo belarri pres rola hautatuta inertziak apurtu eta euskararen erabileran urratsak emateko gonbitea egin dute. Euskaraldia testu inguru bereixan datorrela adierazi dute antolatzaileek COVID-ak eragindako egoerak baldintzatuta. Hala ere, Euskaraldiaren helburua parte hartzaileen hizkuntza ohituretan eragitea eta bakoitzaren harreman sareetan euskara gehiago erabiltzea dela kontuan hartuta, antolatzaileek ariketan parte hartzera animatu nahi izan dituzte euskara ulertzeko eta euskaraz aritzeko gai diren herritarrak. Horrela, bakotxa bere inguruko harremanen saretan, etxean, lanean, komertziotan, lagun artean edo internet bidezko harremanetan hizkuntza praktikak aztertu eta euskara gehiago erabiltzeko aukera baliatu eta ariketan parte hartzeko deia egin dute Euskaraldiaren sustatzaileek. Asteartean arratsaldeko 7tan kondestableko zibiboxan orain menean bersolaritzaren emakumezkoen genealogia bersoaroa zikloaren barne. Parte hartuko duten bersolariak dira Inati Majuelo, Nerea Ibarzabal eta Oihana Iguaran, aurkezlea Maiter Berriozabal. Lortu zuen proiektu honek hirugarren beka lanko bersolaritzaren historia berridatzi eta berrirakurtzeko saiakera da. Izan ere, bere helburua bersolari emakumeen historia lehen planoan jartzea da, ikusezinak direnen ikusgarritasun emanez. Bestalde, adin, lurralde eta estilo ezberdinetako emakume bersolarien arteko topagunea ere izan nahi du. Izan ere, emakumezko bersolariak izango dira oholtzara igotzen direnak eta inguruan berridatzitako historiako mugarri desberdinetan oinarritutako irudiak izango dituzte inguruan.